uda garaia, deskansatzeko aukera, beste ordutegi bat, beste egualdi bat, beste frekuentzi bat, beste energia bat. Interesgarria. Erne honezkeo barrura, erne honezkeo orainea, konturatu gaitezke gure ezaugarria din ohitura askotaz. Konturatu gaitezke edozein tokita joten gala, gu joten gala oso-osoan. Gure joera alde ona ikustia baldin bada konturatuko ga, edozer gauza gertatzen zaigula udan ere, edo ez dakit non gaudela ere, alde ona ikusiko dugula. Onak akotxartin. Dena ongi dola suposatuta, baina horrek guan sortzen duen dantza atsegina izango da, edo aukerak ikusiko dugu. Gure joera ez badala, gure joera haserretzia baldin bada, edo kritikatzia, edo epaitzia baldin bada, udan, edozein tokita gaudela paseo lasai erraio batin palmera tartin gaudelare ikusiko dugu, zakurkakak, edo gaizki moztutako belarra, ez dakit. Orduan interesgarria da erneotia, udan ere.